From Cosida in the Basque Country. Arratsaldeon, Europako Parlamentuko kideoi, Helenekoei, Galizieraren, Katalanaren ordezkariei, eta baita ere hemen ez dauden Aragoieraren eta Asturieraren ordezkari eta iztunei. Euskalgintzaren kontseiluak konfiantza handiz segituko du biharko eztabaida, sinetsita baikaude euskarak ofizialtasuna izateko bidea irekiko dela. Izan ere, euskara milaka jenderen hizkuntza, Europan ofizial izatea urrats bat litzateke gure oinarrizko eskubideak, gure giza eskubideak aipatu ditu Elsak, betetzeko, hoiek betetzeko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Eguneroko bizimoduan ikusiko ditugu horren ondorio batzuk. Etiketatzea aipatu da. Aurrera begira edozein hizkuntzatarako hain garrantzitsua den ikusentzunezkoen arloan normalizazio gutxienekora iristeko ere araubidea hor etor daiteke, beraz abiaburu bat da. Era berean, uste dugu Europak ofizialtasuna hartzea bide bat dela euskaldunok gure lurraldean, Euskal Herrian bizi dugun egoera zuzentzeko. Izan ere, euskara ofiziala Euskal Herriko zati batean baino ez da. Eta ofiziala den eremuan ere, ofizialtasun hori oso prekarioa da. Beti dagoelako Espainiako estatuko muineko instituzioen erabakien menpe. Une honetan, ofizialtasun hori nola arrakalatzen ari den ikusten ari gara, Espainiako auzitegiek, auzitegien bidez, botere judizialaren bidez, etengabe bertan bera botatzen ari direlako euskararen aldeko politika publikoak. Esaten dugu eta hala bizi dugu oldarraldi judizial bat gertatzen ari dela. Uste dugu alde horretatik ere Europako ofizialtasuna berme bat izan daitekela gure oinarrizko eskubide hoiek babesteko. Eta lehenago esan dut, Euskal Herriko zati handi batean euskara ez dela ofiziala. Alde horretatik ere uste dugu Europako ofizialtasunak paradoxa hori are eta gordinago erakutsiko duela. Gertatuko delako Baionako euskaldun batek Europako instituzioekin euskaraz izan ahalko duela harremana, baina Baionako herriko etxearekin, bere hurbileneko instituzioarekin ezingo duela hori gertatzea lortu. Berdin Tuterako bizilagun baten kasuan. Alde horretatik paradoxa hau hain gordin agertzeak uste dugu bultzagarri izango dela euskara ofiziala izan dadin Euskal Herri guztian. Laburbilduz, ongi etorria Europako ofizialtasuna. Milaka jendek gure lurraldean, gure egunerokoan, gure gorputzetan hizkuntz eskubideak, herritar eskubideak, giza eskubideak osoki eskuratzeko urrats bat izango delakoan. Eskerrik asko. Semana.